Partidua gorra izan da, ez? Lehenengoan kontra jolaste denun, nerviok notatzizian, da nire bai gaina omenaldia inda gero, nervioso. Hasieratik ja ikusi dugu bat, hiru o bat lau jarri zezkigu gainetik, eta ez dugu jakin hasierako minutoiek ondo ematen, baina gero ondo hasi geha jolasten, defensan, korrik hasi geha, eta nahiko ondo eman dugu buelta. Nire burua, hasieran gaizki. Oso nervioso neon, lehenengoan kontra, omenaldia inda gero, azkenen burutikan mila gauza pasatzen zaizkitu eta oso nervioso neon bai. Gure taldea ondo, bakit segiko deula berdin lanen, oain gaina gogo gehiokin lehenengoan kontra galduta gero, eta nik uste ondo ateako deula. Guretzako emaitza txarra izan da, etxean galtzea beti txarra da, eta gainera lehenengoaren aurka, beraien aurkira azten bagenun, azkenen puntu batera egon ginateke bain, ez? Oain, 3 puntura gaude eta lan egin bar dugu harrapatzeko. Nervioak eta atzeman indira, ez? Batez ere lehenengo minutuetan, beraiek jarritako defentsari ezin izan dugu aurka egin, eta jun egin dira, eta gero partidu oso atzetikan jun gera. Elkaria genekin liderra dira eta zerbaitegatik handira liderrak atzenean. Lehenengo minututan pixkat urduri ibili geha, eta ja atzetikan junga partidu osoa, ez? Ezin izan dugu bere defentsari aurke egin, eta hori nabaritu egin da. Azkenen bategatik galdu dugu, baina emaitza txarra da guretzako. Honekin bakarrikan jarraitu behar dugu entrenamenduro gehiago lan egiten eta indartxo jokatzen eta azkenen partioak irabazten.